Disolbagarritasunari buruzko bigarren bideo hau ebatziko dugu. Esaten digu kaltzio floruroaren disolbagarritasun biderkadura, hau da, KS, hemen jarrita daukagu, hogeta bostgradu sentigraduan lau bidera marber minus da. Temperatura ematen digute, ze gogoratu KS-ren balioa, hau da, horeka konstante guztien balioak, aldatu egingo dira temperaturarekin, Beraz, hemen, zehazten digu, ba, ogeta bosgradu sentigradutan balio hau izango duela. Zer eskatzen du? Bueno, esaten digu, kalkulatu disoluzioa zeharen disolbagarritasun molarra, eta ioien konzentrazioa temperatura horretan. Orduan, zer da gertatzen dena? Bueno, ba, egiten duguna da, fluoruro solidoa uretara geitu, Eta orduan ikusiko dugu, ba, horren zati bat disolbatzen hasiko dela. Hau pasatuko da, aku Baina gauza da, disolbatuta dagoenean gatzori, ioietan disoziatuta egongo dela. Hau da, alde batetik izango dugu kalzio bi plus ioia, eta beste alde batetik fluoruro ioiak izango ditugu. Orduan, disolbatzen disolbatzen joango da eta helduko da momentu bat non ja ur horrek ezingo duen ioi gehiago hartu disoluzio horretan. Hau da, helduko da bere disolbagarritasun maksimo horretara. Ezingo du gehiago disolbatu. Eta horren ondorioz, ba, aldi berean ioi hauek ere elkarrekin kombinatuko dira solidora bueltatzeko. Orduan esarriko da, horrelako oreka bat, zeinen artean, ba, solidoaren artean, eta bere ioien artean. Oreka horretan, gertatuko dena da, ba, bi prozesu aldi berean gertatuko direla, abiadura berberarekin, eta ondorioz, ba, kontzentrazioak konstante mantenduko dira. Ze, abiadura berberarekin, ba, sortzen eta desagertzen arituko direlako. Orduan, heltzen garenean puntu horretara, orekara, esango dugu gure disoluzioa azetuta dagoela. Ezin ditu ioi gehiago jasan. Bai, heldu da, jasan dezaken maksimora. Orduan, esango dugu disoluzioa azea dela. Disoluzioa saturatua ere esaten da, azea. Beraz, zeintzuk izango dira erabiliko ditugun ekuazioak eta taulak? Hemen jarriko ditugu solidoa puntu honetara heltzen garenean orekan egongo da ba, disoluzioan dagoen kaltzio floruruarekin. Orduan, zelan jarriko dugu? Ba, azieran kontzentrazio izango da ba, C0 ze bezala. Ez ditugu molak erabiliko taula hauek betetzerakoan, baizik eta zuzenean kontzentrazioekin lan egingo dugu disolbagarritasunaren kontzeptua lantzen gaudenean. Orduan, C0 ze Orain, hemen di kantitate bat desagertuko da, baina minus iza jarri beharrean, orain arte orekako ariketetan egin dugun bezala, ba, zer gertatzen da, desagertuko den kantitatea izango da, ba, disolbatu daitekeen kantitate maksimoa. Hau da, kasu honetan, erabiliko dugun ikurra izango da S, disolbagarritasuna. Hori delako, disoluzioak jasan dezakeen kantitate maksimoa, joien kantitate maksimoa. Bale, orduan, desagertuko da, disolbatu daiteken maksimori, minus S. Orduan, hemen C0 ken S, azieran ez daugagu joirik, eta orduan, hemen eratuko da plus S. Bat bat, proportziori daukagulako. Baina, zer gertatzen da, ba, esan dugun bezala, irudionetan, disolbatuta dagoen kantitatea egongo da ioi moduan disolbatuta ez da ioietan banatuta. Beraz gertatzen dena da disoluzioa ze horretan erabat disoziatuta izango dugula kaltziloruroa. Bai eta zelan banatuta egongo dira ioioiek? Bueno, ioiek bagogoratzen badugu, hemen daukagu kaltziloruroa eta gertatu dena da bi hau pasatu dela kaltsiora, bai, horregatik jarri dugu kalzio bi plus, eta hemen azpian dagoen bat zenbakia jartzen ez dena izango da fluorari emango dioguna. Hau da, fluor minus bat, fluoruro joia. Eta orain, doitzea baino ezaigu geratzen, zagaiti ba hemen karga neutroa delako, karga zero, Baina hemen ikusten dugu hemen bi positibo ditugula eta hemen negatibo bakarra. Beraz, zer egingo dugu? ba, hemen aurrean bi bat jarri. Horrela, bi positibo gehi bi negatibo zero emango du, hemen bezala. Ba, eta orduan orain, taula betetzerak orduan, solidoaren atala berbera izango da, eta orain ikusi behar dugu bai hoiekin zer gertatuko den. Orduan hemen, orain, zer pentsatu behar dugu, ba, hemen proportzio daukagula, ez da, bat, bat, bi. Beraz, desagertu bada minus s, hemen plus s eratu da, hemen aldiz bi s. Eta hauek izango dira, orekan izango ditugun datu horiek. Orduan, orain, eskatzen digutena da, lehenengo atalean, disoluzioa zearen disolba garritasun molarra kalkulatzeko. Hau da, gatzonen eseren balioa disolbagarritasunaren balio hau kalkulatzeko eskatzen digu. Eta horretarako, gogoratzen badugu, badaukagu KS-ren balioa. Beraz, erabiliko dugu, bigarren taula hau kalkulatzeko S-ren balio hori. Izan ere, onako formula hau erabiliko dugu, KS berdin, zer daukagu produktuetan? Ioiak ditugu, ezta? Orduan, ioien kontzentrazioen arteko biderkadura egin beharko genuke, sati solidoarena. Baina zer gertatzen da? Ba, oreka konstanteetan ez ditugula kontuan hartzen solidoak. Beraz, bakarrik kontzentrazio hauen arteko biderkadura jarriko dugu. Hau da, kalzio bi plus, bider, fluoruro, baina hemen berbi jarri behar dugu, bi hau kontuan hartzeko. Orduan orain, ordezkatu egingo dugu, kaesaren balioa da, hemen daukagun hau. Orain, kaltzio katioi hori S izango da, hemen daukaguna, eta floruroaren barruan jarriko dugu bi S. Beraz, bi S eta dena berbi. Hau da, lau S beriru. Orduan orain hemendik S isolatzen badugu, onako ekuazio geratuko zeigu, eta K S ren balio hemen ordezkatzen badugu, kontuz, kalkulagailuarekin egiterakoan, kalkulagailuaren arabera, baina orokorrean parentesi tartean jarriko dugu satiketa hau. Emaitzak ondo emateko, ziurtatzeko ondo emango digula. Hau da, erro iru eta gero parentesi tartean KS satilau. Eta horrek ematen digu, bi bidera marber minus lau mol satilitro. Hau da, emaitza hau izango da, Hemen jarriko duguna, hau da, kalziofloruro gatzaren, orokorrean horrela hartuta, disolba garritasuna. Litro bakoitzeko kantitatea hau mol hauek disolbatuko dira. Hau da, oso kantitate txikia. Eta ioien konzentrazioa eskatzen digunez bigarren atalean zer izango da? Ba, fijatuko gara. Proportzioa da, mol bat disolbatuta dagoenean, kalziofloruroarena, horrek emango digu mol bat kaltzio ioi eta bimol mol floruro ioiena. Orduan, izango dugu kalzio katioien konzentrazioa berbera, ez ere izango da, eta floruroaren kasuan bikoitza izango dugu, bi biderese. Hau da, kalzioarena esan dugun bezala hemen daukagu bere balioa eta floruroaren kasuan bikoitza denez, ba, mairu bidera marber minus lau mol litroko. Kontuz, floruraren konzentrazioa jartzean, zesta berbi hau jartzen. Berbi hori bakarrik erabiltzen da formulan ordezkatzerakoan. Baina bere konzentrazio kalkulatzeko zuzenean, ba, orekako datu hau hartuko genuke, biese eta ordezkatu eseren balio hori. Orduan, aurreko bideoan ikusi dugu, eseren balio eman da zelan kalkulatzen den KS, Eta kasunetan alderantzi segin dugu hau da, ks balioa izan da, disolbagarritasun hori S kalkulatu dugu.